Gunon, 19. mendearen satirik handienean, dikotomia bat izan zen nagusi, liberalismo irautzailea erreakzioaren kontra, hainbat gudatan azaldua. Halaber, gehitu behar dautzaguz gudakate horri, hainbat matxinada, konspirazio, estatu kolpe eta bar. Dikotomia honek inoz ikusitako ondamenak eragine bazan alde batzuetan, baina Euskal Herriak ziurrenik gatazkaren kalterik gogorrenak jasar behar izan ebazan. Baina zein da mugimendu antiliberal honen izaera eta zergatik garatu zen horren zutsuki hemen Euskal Herrian? Mikel Alberdi historialariaren gana joko dot geur itaun honegaz bere liburua aipatzeko, Irungo herriari buruzkoa azken gudakarlistan. Bueno, kasu honetan ikerketa Bigarren Gerrari buruzkoa da, eta egongo da momentu bat Don Carlos berak zuzenduko duena bombardaketa bat Irun liberalen esku zegoelako. Bai. Baina lehenengo gerran, karlisten esku egonda, Legio Britainiarrak eraso bat egin zuen 1827ko maiatzean, eta resistentzia karlistena handia izan zen. Eta esan daiteke, ia Legio Britainiaren garaipen handiena izan zela Irun hartze hori, ez lehenengo gerran. Bigarren gerran ere bombardatua izan zen, baina ez zuten karlistek lortu menperatzerik. Baina bai, eragin handia izan zuen noski gerretan, eta bereziki kokatua dagoen lekuagatik. Badaude oso gauza politak nola udalak berak salatzen zuen Biriatun, Bidasoatik bestaldera, prestatzen ari zirela karlistak, armak erabiltzen da horrela, eta hango alkateak ez ziela, lasai usten ziela. Paradogikoa da, gobernu frantsesa liberalen aldekoa zen. Baina inguruko agintari frantses guztiak legitimistak ziren, eta Don Carlosen aldekoak orduan, bista gorda egiten zuten, usten zieten, eta badago hori, anekdota oso polita, ze gainera Vicente Manterola, apaiza eta diputatu karlista izan zenak, hainbatetan egontzan hor Biriatun, karlista hoien prestakuntzan eta laguntzen. Eta orduan, hori, alkatea liberalak esaten zuen, baina hor daudela, eta hor prestatzen ari direla, eta beldurra zen, Irun erasotuko zutela, ez? Eta orduan, gerra guztian zehar hor egon ziren. Bai, hori da, horren aria, zalantza bat botatzen duztie askotan komentarioetan, behinta horri ere, aipatzen dodanean guda hau, dala, zetik Euskaldunek hartu zuten altxamendua, zergatik altxatu ziren, liberalen kontra, horren beste, hemen, Euskal Herrin. Orduan, nik ikusi dotaz batez ere, badazela bi hipotesi nagusi, bata dela, noski, ezagutzen duguna, foruen alde, eta bestia dela, foruei esker, behar dugu lesberdintasuna. Zer esango zenuke zutzen diezela hipotesiak? Nik uste, argi eta garbi foruen aldea altxatu zirela hemen gehienak. Eta, bueno, agian ez foruak sakonki ezagutzen zituztelako, baizik eta liberalismoa ezagutu zuten neurrian, beraientzat okerrera joan zen bizitza, eta orduan, argi eta garbi esango dute, liberalak datozen bakoitzean, nire bizitza okerrera baldin badoa, nahiago dut lehen bezala mantendu. Eta lehen bezala mantentzea da, foruak indarrean ustea. Eta bazekiten Don Carlosek mantenduko zituela. Ez bera foruzalea zelako, baina bai bere hortan utziko zituelako gauzak. Bai, sartuko gara hoin gaian, baina epatu gure dut ere nun gagozan, museo Zumalakarregin museoan, zein da museoko gaia, izena Zumalakarregi da, noski, baina ez dela bakarrik soilik karlismoi buruz, da? Ez. Batzutan pentsatzen da izenagatik museo karlista bat dela, ez da museo karlista bat, da 19. mendea, Euskal Herriko 19. mendea aztertzen duen museo bat. Hori bai, izena noski eta arrazoia, museoa irekitzearen arrazoia, Tomas Zumalakarregi hemen bizi izan zala, garai baten esan zan baita hemen jaio zala, hori badakigu dokumentatua dago beste Ormaiztegiko beste baserri batean jaio zela, Arandienea izenekoan. Baina bai familia hemen bizi izan zan, eta bera Urtzaroan hemen bizi izan zan, eta garai baten frankismoaren hasieran Casa Natal de Tomas Zumalakarregi bezalako museo bat antolatu zuten hemen. Noski,
karlismoak hala ere zemotako garrantzia eduki zuen mende honetan, Hemeretziaren mendea, dana, osoa, ez da? Behin eta berriro ere izango da eztabaida hori. Bueno, ez bakarrik guda karlistetan, baizik eta lehen haure, esate batako gera realistan, ez da? Eta horren ostean ere, hildo politiko hontan nola sortzen dan gero nazionalismoa, abertzaletasuna. Bai, nik uste hori ere nabarmena dela. Bueno, hasieratik izango da liberalismoaren aurkako, bueno, kontrarrevoluzioa edo deitzen dena, ez? Mugimendu bat, datorren aldaketei aurre egingo diena, eta gero, hori, iritsiko da momentu bat, ja, foruaren desagerketa gertatu ostean, bide horrek eramango du abertzaletasunaren jaiotzara. Hori, argi eta garbi. Alde politiko hontatik ere, egingo dabez irakurketa asko honen inguruen. Ze azkenian, jende asko abertzaliek jakingura dabe zetik altxatu ziren horren beste hemen Euskal Herrian, ezta? Eta gainera, aipatzen duzuz, anekdota batzuk oso onak diezela, liburu honetan, Irun, azken karlistaldian. Testu inguru pizket jarri guro dere mende honetan, ze esate bateako hizkuntzaren kontue, ezta, nola zan hizkuntza maila hemen? Bueno, esan behar da, Gipuzkoa eta Bizkaian euskera hizkuntza nagusiena zela, zalantzarik gabe. Bixente Garmendiak idazten du, aspaldi idatzi zuen, gutxi gora bera Gipuzkoan 80% edo euskera hitz egiten zuela, baina 80%ak euskera bakarrik. Bai, elebakarrak hori. Elebakarrak ziren, orduan, noski, sekulako eragina izango du, eta bitxia bada ere, lehenengo karlistaldian ez dugu aurkitu karlisten dokumenturik euskeraz. Naiz eta gehiengoak euskaldunak izan. Naiz eta bere tropen gehiengoak euskaldunak izan. Eta alderantziz, liberalek bazekiten zuzenean mezua bidali nahi zutenean eta euskeraz argitaratzen dituzte hainbat dokumentu, adibidez oso esanguratsua direnak desertziora deitzen zituztenak. Eta orduan, karlistak desertziora deitzeko euskeraz idazten zieten. Horrek esan nahi du, bazekitela hori erabili behar zutela. Karlistek berriz, nik uste, bigarren karlistaldian, ja bai, baina lehenengo karlistaldian, ez zutela, hori ez, pentsatzen beharrezkoa zenik. Ez altzego nolako kontzientziaik euskararen inguruen? Nik uste ez. Bueno, zegoen erabilera, ez? Eta natural. Euskaldunak zirenak, euskaldunak ziren. Eta asko kostatzen zitzaien, eta badaude anekdotak, ez? Aipatzen dutena, momenturen batean Don Carlosek diskurso bat botatzen duela, eta aurrean gipuzkoarrak zeuden, divisio gipuzkoarrak, eta etzioten ezer ulertu. Eta hori natural. Ez kontzientzia berezirik, da gauza, hori nik ez pasaitut ulertzen, itzein itzazu, ez? Bai. Eta irakurriko tamen bando be, atarazen bando hau, justo gerla piztu barria zala, Bilbon, eta esaten da hemen orduan karlistei, bilbotar karlistei, esaten diete erregina, geure senyoriak, opadetxuben parkazinoa. Eta esaten dau, testuak, foruak mantenduko diezela. Ez altzatzia, foruak mantenduko diezela. Orduan, hemen argi ikusten dugu zein den karlisten asmoa, eta zentzuntan. Baina, hitzez esaten du. Esan dizuete ari zeratela foruen alde borrokan eta ez horrelakorik eta bueno, hori da. Nolapait karlistek bere proklametan esan ez zutena, esaten dute liberalek honetan. Ze argi eta garbi zuzentzen dira karlisten gana, edo bueno, herriaren gana zuzentzen ari dira euskeraz, eta esaten dute, engainatzen ari dira karlista hauek, ze guk ere foruak errespetatuko ditu. Betu, justo, gara hartako, urte hartako beste dokumentu batean, hau ja, karlistena, Bizkaitar diputazioak argitaratzen dau, una facción antirreligiosa y antimonárquica se ha apoderado del mando de nuestro difunto rey. Baina ez dago esaten ezebez foruei buruz, bakarrik? Antirreligiosa eta antimonárquica. Segatik kentzen dabe, segatik baztertzen dabe hor karlistek forun kontue? Segurazko, karlista hauek kontuan izan behar da baita ere agintariak eta gero herri soila, ez? Agintariak ez ziotelako agian garantzirik ematen foruei. Gero bai, gero konturatu ziren, sekulako eragina zuela eta garrantzitsua zela, eta horregatikan
Dios Patriarreiri fueros ere gehitu zioten. Konturatu zirenean oso garrantzitsua zirela, baina segurazko agintari karlistentzat ez ziren hain garrantzitsuak, hasiera baten. Gero ikusten dutenean herriarentzat garrantzitsua zirela, orduan sartuko dute lema hori. Baina herriak basekin zezien lege horiek, esan gurot, agian hiritar batek, ez da, bilbotar batek oso legalista, akademikoak, agian olako tipo batek basekin zer zan forua, ezta? Baina baserriko olako elebakar batek? Nik uste ez zituztela ezagutuko sakonki foruak. Baina bai, ezagutzen zutela, liberalak etortzen ziren bakoitzean zer gertatzen zen. Eta, bueno, niretzat oso esanguratsua da, guain justu... Liberalek dinoso, esate bateako, gerla realistan, baitare. Liberalek gobernu hartzen duten bakoitzan, eta lehenengoa izango da 1820. 20-23 urteko liberala deitzen duguna, eta orduan, adibidez, oraingo erakusketa aldi baterako erakusketa bat daukagu Gipuzkoako probintziari buruz. Eta badakizu zein izan zen neurri bat hartu zuena Madrilgo gobernuak, hasteko Gipuzkoak ez zeukan hiribururik. Foru sisteman hiriburua aldatzen joaten zen, aldundia zegoen lekuan. Baina Tolosa, zala esaten da. Oraindikan, eta momentu batean, hirurteko liberalean, Madrilen erabekitzen dute, hemen hiriburu bat egon behar da. Eta orduan, ze egingo dute? Tolosarrak erreibindikatzen dute, gu hobeto kokatua gaude, eta Donostiarrak berriz ordurako erakutsi zuten liberalismoaren alde zeudela. Eta orduan, Madrilgo parlamentuak erabakitzen du, hiriburua Donostia izango da. Eta hori, probintzian igualetan oso ongi ikusiko. Baina areta larriagoa iruditzen zaidana. Espainia guztian, probintzi guztien izena, hiriburuaren izena denez, hemen ere gauza bera. Eta orduan, Provincia de San Sebastián. Gipuzkoa desagertu zen, eta jarri zioten izena Provincia de San Sebastián. Nik uste herrixeko persona batentzat nola hartuko zuten hori? Batean izena aldatzen digute eta jartzen dute Provincia de San Sebastián. Gauza bera intzuten Bilbon, Nafarroa, Provincia de Pamplona, Provincia de Vitoria. Baina olako neurriak hartzeak, ze suposatzen du? Eta gainera baita ere, erlijioaren aurkako, edo, komatxo artean, ze liberalak ere katolikoak ziren. Baina, neurriren batzuk listaren aurkari joazenak, eta horren aurrean, jendeak ez dut uste foru zaletasuna denik, baina bai antiliberalismoa. Esan, kontrarrevoluzioa. Hau edatoz, gauza guztiak aldatzen, eta anekdota bat izan daiteke, baina urte terdiz, hau izan zen Provincia de San Sebastián. Urte terdiz, Bai, ze 23an etorri zirenean San Luisen 1.000 semeak berriro itzuli ginen hiribururik ez izatera. Sistema forala berriro, eta orduan, eta urrena berriz, 1854 urtean, Madrilgo gobernuak erabakitzen du, baina kasu honetan, moderatuak zeuden gobernuan Madrilen, eta erabakiko dute Tolosa dela. 10 urtez izan zen Tolosa hiriburua. Horregatikan erribikatzen dute Tolosarrek. Ia Donostia baino gehiago, denbora gehiagoan izan zen hiriburua. Baina berriro ere, Madrilen beste gobernu aldaketa bat, 54. urtean, izten dira progresistak gobernura, eta berriro ere, eta behin betirako. Donostia jarriko dute hiriburu, eta jazta aldatu. Hortxe geratzen da, Lehen aldiz, irakurren eban, hemen aldizkari hontan, erra dela Despertaferro, bako mapak eta marraziak eta, gauza erra da. Eta parte hartzen duzu, gainera, Museo Zumalakarregiek. Eta esaten da behamen Alfonso Bullón de Mendoza, esagutzen duzu, Alfonso Bullón de Mendoza, esaten da hor, contra lo que muchas veces se ha planteado, Navarra y Vascongadas no se sublevan a favor de Don Carlos con el propósito de defender los fueros, sino que se sublevan porque existían los fueros. Hau se da argudio. No fue que en Navarra y las provincias vascas, donde los voluntarios, distintas denominaciones según provincias, se alzan en masa, haciéndose de inmediato con el control de las capitales de provincias, donde no había guarnición militar, porque el sistema foral lo impedía. Bilbao, Vitoria. Baina, ez da lagolan, Pamplonan eta Donostin.
horreko zenbat erosten duzu hemen? Bueno, pues, egia da, bi hiriburu bakarrik altxatu zirela Don Carlosen alde, hain justu Bilbo eta Gasteiz. Bai, baina azkar abandonatu zituzten, ez da? Bai, segitun, tropa bidali zituzten eta ez zuten erresistentziarik egin. Bai. Etxera juntziren, ies egin zuten. Horregatikan, lehen ikusi dugun proklama hori da, justu ordun egindakoa. Liberalek berriro botere hartzen dutenean Bilbon, ez? Baina, bueno, bai, esan daiteke, ez da argumentu txarra. Bilbon eta Gasteizen ez zegoen garniziorik eta orduan hiriburu horiek altxa ziren karlismoaren alde. Egia da, gerora Bilbo bihurtuko dela euskal liberalismoaren ikur nagusiena. Bereziki, igual karlistak saiatu zirelako Bilbo hartzen eta ez zutelako lortu, ez? Bai, baina oroar hirietan nola zan jende xearen artean ideologia? Ze, adibidez, ependu duzu zeuk zure liburuan, Irunen, batez ere eliztarrek, bazirela oso karlistek, ez da? Jartzen duzu zor gainera zerrendak, nola batzuk juten diez, ez da? Bai, herritik ateatzen dira, eta, bueno, ingurune guztia, hori ere bitxia da, ez? Irun, Donostitik Irun bitarteko errenteri eta liberalen esku zeuden, baina ingurune guztiak karlisten menpe. Orduan, Irundik Donostira itxasoz bidaltzen zituzten mezuak, ze bestela jaizkibeleen harrapatzen zituzten. Eta gainera botatzen zituzten, ez da? Baserritatik. Kanporatzen zituzten, ez da? Batzutan bai. Jartzen duzu zor, Irunen, ez da? Neuk uste, holan irakurri dudala, egun tapiku familia dugu zituztela. Bai, karlista izateagatik. Bai, eta ingurune guztia, eta noski Nafarroalde guztia ere, eta hor egin zituen azainak baita ere Santa Cruz da Paizak, ez? Endarlazakoa daola famatuenetakoa. Baina aldi berean hiria liberalen esku zegoen eta erresistentzia egingo du eta azkenean ez dute karlistek Irun menperatuko. Bai. Baina, bueno, Gainera kontatu duzu, anekdota bat dara, eharra, gurdi armatuaren kontu hori, juten diezela, karlistek gurdi armatu baten atzien, ez da? Barrikat Roulant deitzen dute frantsesek, prensa frantsesan agertzen da. Barrikada hori gurpilduna. Tanke asmatu zutela, orduan, ez da? Horako zer, bai. Eta gainera hori, gero informazio asko zuten. Udalak ere jakiten du, lesakan ari direla hori prestatzen. Eta badakite gaina enparan izeneko batek antolatu, hori ez, barrikada Roulant hori egiten ari zirela. Eta jakit dute, badatorrela. Eta hori, saiatu ziren, Behobiako gotorlekua edo Mikeletek defendatzen zuten gotorlekua hartzen, eta ia lortzen dute, baina azkenean konturatu ziren hori, azpitikan zulua zuela, edo oinak ikusten zitzaizkiela azpitik, eta orduan, Mikeleteak hasiko dira tiroka, eta azkenean karlistek ihes egingo dutet, han bere barrikada Roulant hori utzita. Bai, eta bada, argazkiak gainera. Bai, argazkiak daude. Oso gutxi daude, baina justu nola, Mikeleten eskutan dagoen barrikada hori. Oso ona. Horren inguruko irakurketetan, aipatu bidot, noski, Agustin Sajok egiten dauena, gainera hor bertan, ez da, lehenengo karlistaldian, Nafarroako bidaia, uste ditzen dela, ez da, euskaraz, ez da, nik bakarrik espainola zerbitu dut, Los navarros y los demás vascos se hallan hoy en armas al otro lado de los Pirineos, frantxatik, ez da, para defender contra los imperialistas de Castilla sus nobles libertades y el individualismo de nuestra raza primitiva y solar, hori bere garaiko ikusmea den, ez da, bajo el mando de un jefe libremente elegido, Zumalacárregui, y bajo la bandera nacional del señor rey Don Carlos. Berak, ez deko inolako zalantzaik, hau dela, euskaldunok, espainolen kontra. Eta zentzu honetan, gainera, Agustin Sajok sortzen dau, ez da, narratiba hau, nun karlistek ez diez olako reakzionarioak, ez da olako zoze. Zemotako harrera jaso zuen Agustin Sajok bere garaian? Bueno, nik ustet novela erromantiko bat bezala hartu zela, ez? Tipo, benetan celebria, Agustin Sajok, errepublikanoa, oso eskertiarrare, baina aldi berean karlisten alde. Horrek ematen dio askoz ez ere balore gehiago. Tipo bat, errepublikanoa, erlijioaren aurkakoa. Bueno, erlijioaren aurkakoa ez, katolizismoaren aurkakoa. Sekularra, ez da hori. Bai. De hecho, esaten da, lehenengo euskalduna zementerio edo hilerritatik kanpo
hilobiratutakoa. Osea, katolikoa izan nahi ez zuelako. Bai, ez dago pertsonai xelebragorik. Oso pertsonai xelebra. Bai. Baina oso interesgarria da, ze tipua, Parisen ikasia, eta etortzen da, eta ikusten du gerra hau, eta bere interpretazioa da, hauek euskalduna dira, karlistak euskalduna dira, ni euskalduna naiz eta ideologikoki beste puntan egon, eta hori ez du aipatzen bere liburuan, ideologiari buruz ez zer esaten. Baina, beste puntakoak izan, nik uste eta hauek direla nereak, euskaldunak dialako, eta diala, euskaldunak espainiorraren aurka. Ze, klaro, hori ere nahiko zalantzan jarriko dan zerbait da, ez? Foru sistemak, ze puntutaraino, hori, liberalismoak zekarren askatasun hori ez ote genuen euskaldunek lehenagotik foru sistemaren barruan. Eta irakurri dutaz, gainera, garai hartako testuetan konstituzio hitza, baina Euskal Herriko foruak esatuko. Bai. Zer, noski, ateraz denean konstituzio hitza Espainiaren konstituzioa egiteko, hasi ziren euskaldunak esaten, gure konstituzioa badugu. Hau da gure konstituzioa. Orduan, horregatik, eta hori defendatzen du Xaok, ez? Euskaldunek badituzte askatasun batzuk, eta guain datoz Europatik gaizki kopiatutako sistema bat indarrean jartzera espainolek, eta hauek ez dute hori nahi. Bai, eta garaiatako liberal forulisten, olako ideologia bat sortuko da. Baita ere, nik uste pixkat gerra ostean hasiko dela indartzen hori, ez? Irakurketa, de hecho, azkenean Bilboko liberal asko kexatuko dira foruak desagertarazten dituztenean, bigarren gerra ostean, esan ez, zergatik zigortzen gaituzte gu gobernuaren alde borrokatu dugu, baina foruak ere gurea dira, eta errebindikatu dituzte. Eta 1868an, Aristides Artiñano, La causa vascongada ezagutzen duzu, testu hau, hor asaltzen dago, oso laburra da, eta asko gomendatzen dut, testu hau, asaltzen dago oso ondo, justo azken guda karlista baino lehen, si Carlos VII es hoy la única solución aceptable para el país vascongado, porque ella y solo ella encarna la perpetuidad de la existencia foral, sin temores a contingencias futuras que nos arrastren a una muerte civil que a toda costa debemos evitar. Argita garbi dago, erregeak defendatuko daz, foruak, orduan, bere alde, jokatu bidugu. La ley es nuestro norte y nuestro guía, la libertad cristiana nuestro fin, y el emblema de la bandera enarbolamos, jangoikoa eta foruak. Dios y fueros. Gero ja, Aristides Artiñano bilbotarra da, Santiago de Aranaren laguna gainera, Santiago de Arana, Sabino Aranaren aita, eta Sabino Aranak hori gero ja aldatuko dago, jangoikoa eta foruak, jangoikoa eta legezarra. Bizkaitzarran adibidez aldizkarian esaten du, los vizcaínos, sin comprender que las fronteras de su patria estaban en el límite de Vizcaya, hau da, karlistek ez ekiten, Bizkaia zela, haien aberria, ezta? Y juzgando que los contrafueros realizados debían atribuirse al gobierno español, claro, geuk ez gara españolak, ez da, esango hori, hori atzerritarren kontuek diez. Olvidáronse de los débiles lazos que ligaban a los vizcaínos con los españoles. Débiles lazos, hau da, bi estatu ezberdinak diez. Hori izango da aurrera pausua, ez? Lehenagoko foruzaletatik, Sabino izango da lehenengoa esanten, hemen badago beste herrialde bat. Baina gero ja, 20. mendeko abertzalek nik uste ez dute horren beste erosten, ez da ideia hau dinot. Esatie Bizkaia beste olako herrialde bat zela, ez da. Normania esaten dute guda zibila bat zan, eta bueno, agian burgesak do elizak aprobetsatu zuen, ez da, amengo sentimendua jendia altzatzi harren, baina hori, nik uste da bezala horren beste erosiko olako ideiak. Azteko, esan behar da, ez badira sortu. Sabinoa etorri arte ez zegoen ideia hori, nola defendatuko dute. Sajok sortzen da olako zoze, baina oso... eta badaude presidente batzuk, ez? Garaten Nueva Fenicia edo proiektura ere, Napoleoni aurkezten diona, hemen egitea Nueva Fenicia bat, lurralde bat. Baina narratibak dira, ez dira benetazko mugimendu politikoak, ez da hori da. Ez, dira proto-nazionalismoa, xago nik uste argi eta garbi. Hor bai, argi eta garbi, proto-abertzaletasun batean kokatu dezakegu, baina gero gehiengoak ez zaio burutik pasatzen ere. Oraindik ez dago kontzeptua. Orduan nola defendatuko dute ezagutzen ez duten zerbait. Bai, hori da. Gero ja egiten diaz beste interpretazio batzuk. Francisco Letamendik, Burgosko prozesuko are,
abokatua zen, eta idazten dago 1978, las guerras carlistas del pasado siglo tienen un componente innegable, el de la insurrección del campesinado vasco, azkenean, insurrección popular, ez bakarrik nazionala, baizik eta herrixeak egiten dauena, al que los liberales le habían arrebatado las tierras comunales y le sometían al centralismo españolista. Azkenean, Francisco Letamendik pizket irakurketan materialista bat egiten dau honen inguruen, eta zesan guru horrek, arrebatado las tierras comunales? Bueno, hainbat eta hainbat, ez bakarrik karlista dan, baizik eta konbentzioaren kontrako gerra ostean, eta Napoleonen aurkako gerra ostean bereziki, herri askok eta askok arruinatuta zeuden eta saltzen dituzte komunalak. Eta orduan, azken finean, liberalismo hori da hor erosketak egiten dituena. Mendizabalen desamortizazioaren onura jaso zutenak liberalak izango dira. Eta hasiko dira komunalekin. Eta gero, elizari ere kenduko dizkiete lurrak, eta erosiko dituztenak berdina dira, eta horiek liberala dira. Orduan, herriak askotan ikusiko du. Lehen herri guztiaren lurra zena, orain persona batena da. Eta hain justu hori liberala ingo zaigu. Claro, liberala da, azken finean, horrek bideratu dio, edo erraztu dio jabetza hori. Orduan, horregatikan, hainbat irakurketa ere daude, karlistak... Irakurketan materialista, ez bakarrik nortasunaren legeen arabera, baizik eta ekonomia, ez da? Jende xeak ikusi berzuen nola privatizatzen ziren. Askotan egiten dugun irakurketa oso simplea da, eta orduan, liberalismoa da aurrera dijoan progresoa dakarkien zerbait. Baina liberalismoare bada hori, komunalaren jabetza izan zuten hoiek dira liberalak. Eta Esparzak ere egiten dago beste interpretazio bat soberan ezagutzen duzu eta haren lana hemen aurkeztu zuen gainera liburua. Bai, gure laguna da Jose Mari. Gatazka hauek herrixearen matxinada ere izan ziren. Elite liberalen eta estatu zapaltzaileen aurkea. Bilak, ez da? Elite liberal hori, ez da, burgesiaren aurkako gauza bat, ez da? Nik uste baietz. Beste gauz batzutan ez nago ados Jose Marirekin. Oso sakona dala gainera liburu narratiba honetan, ez da, eta ondo dokumentaten dago iritzi dago. Oso ondo dago, baina arazo txiki bat daukat, niretzat tesi nagusia ez diot onartzen. Eta da Zumalakarregi bera republikanoa izatea, hori iruditzen zait pixkat... Republikano eta independentista. Uste pixkat gehiagitxo esatea dela. Baina bestela, erabat ados nago, liburuaren 80%-arekin. Ze oso ondo dokumentatua dago, eta gauza asko nabarmen jartzen ditu. Eta nik uste hori ere egia dela. Ze, badago irakurketa bat, eta, bueno, noizpeita aipatu dut, euskeraz idazten dugunok, badugu gerra hauen irakurketa bat, eta gazteleraz idazten dutenek, beste bat. Tamadez askotan pazten da hori. Ez bakarrik hemen emeretxia den bendean, baizik eta historiografia osoan, hizkuntzaren arabera asko banatzen diez iritzi dago. Eta bueno, gauza gehienetan ados nago Jose Marirekin, zalantzarik gabe. Nik uste, agian garrantzi asko ematen zaiola kontzeptu horri, progresoa eta atzerakoitasun hori. Eta hori ez dela inargi. Beste gauzen artean, 19. mendeko liberalismoak puntutaraino demokraziara iristen da. Zensitarioak izaten ziren hauteskunde guztiak, badago apokrifo bat, Marxen irakurketa bat, esaten dute ez dutela aurkitzen, prensa Alemanian edo argitaratu zuen, eta hori, karlismoari buruz egiten du irakurketa bat, non dago progresoa eta non dago atzerakoitasun hori, ez? Eta, zalantzan jartzen dute Marxek hori idatzi ote zuen, baina Delburgo jasotzen du, eta beste hainbatek jasotzen dute. Pasabia lazketazu orduan testua. Hortxe dago, Delburgo dauka. Eta Marxek esaten duela, kontuz, hemen liberalismo hori ez da hain aurrerakoia eta hain progresista, Frantziatik kopiatutako sistema bat gaizki kopiatua. Penazko emoten doz batzutan ze jendeak hori
karlismoaren kontue, pentsaten du hori frankismo, ez da? Claro. Gauza berbera dela. Orduan, ez dabe inolako irakurketaiek egiten, ez da? Gitxienez, espero dugu, hemen pizket ikuspegi hori pizket zabaltzia. Bai, nik uste oso desberdina dela, kasu horretan, karlismoa 19. mendean eta karlismoa 20. mendean. Eta bereziki, hor, Frankoren alde egite horrek, erabat aldatzen duelako, ez, karlismoaren bidea ere. Orduan, bueno, bai, nik ulertzen dut. Nere aita gudaria izan zen, eta onuntzala nera etorri nintzenean esaten zian nora zoaz, etxaiaren alde lan egitea, holako zerbait, ez? Eta ez da hori, bueno, hasteko ez dutako zertan karlista izan behar hemen lan egiten duen batek, baina bestalde, bere irakurketa zan hori, ez? Nere etxaiak ziren. Bai, bueno, Mikel Alberdi, esker mile, zeuranagatik, eta, bueno, elkarrizketa honetan parte hartzegatik orduan, bale? Eskerrik asko zuei.